Egunon, batu gara Madalena hau zuen, kanpai deixek jasoten gabize berritxuku. Eta 2017ko urrixan sortzixe da gaur. Eta berton daukeuz horrei buruz pixkate berbaitxeko. Alde batetik Pedro Idoeta eta bestetik Mari Jose Bainagarrementeria. Pedro, zu azazitxer, amigo kanpaiek joten nostik zabize, nos hasi zinen? Ez da, ba. Anastasio Balagabani. Anastasio Balagabani hasi ginen da, ez da, jazen urte din. 30 bat urte bai igual. Areke, bera esko gila, bera lagata jo gila, eta inoko zuen beste hartu nahi. Bakeko hartu genuen. Eta zeure maixuz izan bera orduan, Anastasio? Zeure maixuz, bera handik ikasi zen duen? Are, betikuk, orniotako betik are. Egin pa ustein, guen pa ustein, zatu gentzen da. Da zuk entzuten eurei ikasin zen duen. Segur ba, egin zaten da entzuten. Da zeratako deixek jote zen duzuen? Zema kanpa, zema zeratako deixek, no segunetan jote zen duzen zeratako deixek? Ilkanpa. Guk ilkanpa enterru egunen eberdesen bakarrik hartu genuen. Arek egurek 3 bider, 4 bider jote ben. Abitxuk hartatzen egin. Gero aramaitxegun eberdesen urren gozta, aramaitxegun urren egunin gozta digu. Arek askota jote ben. Guk enterru egunin bakarrik eberdesen. Joteko hartu genuen. Eta kofraixak edo erixotetan bakarrik edo herrikuena zanin bai? Hemen gutxi bakarrik. Hemen gutxi bakarrik. Abixuk hartu nana. Abixuk hartu ez da nahi inoi bez. Edarto. Eta orduan zeintzuk aparte beste kanpai jote zuten, jaixetako edo, bertoko jaixetako eta Ez, suntzak bez. Bertako jaixetan bai. Mahal nabezpean azutxea. Ahmatxeko eta... Eta horrez zen doinu euken, zelako zin horrek kanpaiok, diferente izango zinzta? Diferente, jai. Seguru, jai. Alegrik. Alegriak hori. Ahmatxeko baino. Ilkanpai baino. Eta bertoko egun izaten da, agostuan 25, ez da? Agostuan ez. Julioan. Julioan, barretu, Julioan 25. Bertoko egune? Bai. Eta horren osbatzezu eusueko jaixe? Bai. Eta hau kanpai hau zeuen gomutan ipinitxeku de edo noz ipinitxeku de? Hori ez da gio. Antxinak izango da. Nozikiniko ben. Ze hau, konpondu, bai, errebe izan ez da hor, ermintxi, Errentxi, kanpai etzan gana, joize. Kanpai geldi da, lehenatik. Alako marezitean ematze goztuko da eta... Eta zelan izan, ze paso izan horre erreteko ermintxi ba? Notaki hori ba. Zelan erreko zan. Gero, hau zulanien inberri zen duz konponketi da? Hortza eurua, santuk erun da, zu mongotzen da, gero. Santuk ostu leheneko. Bai. Da zu monda, gero dana gerra intzile pintzita bezin, gero hola usin baten joan. Zeintzuk izan ba, zeintzu santo oston barruen? Ostuteko, Maaxu niz, Marta eta Lazaro. Izan hor, santo eleantik. Bai. Gertzu altari da. Erretablue bat zeuken ez da? Erretablue? Da, zertalu, urrezu. Erretalu, bai, errezu, da aurren, ze arku euken hor, barron. Gertzu da. Arku aurren, da arkuti barron, ez da altari. Irudi asko euk izan, erretabluk? Irudi asko edo figura asko erretabluk euk izan edo? Ez da bentzetan. Irudi ez, lora, dibujo modura. Dibujo?
Diugu, beti. Eta gero, horren atzetik, obri ingo zen duten, ezta? Barriztu enbiko zen. Jaso enbiko zen berriz bizizta. Barretu seguru, Teilatu, barri. Teilatu emon, Zeran izan duten hori, auzolanien? eusolanen. Eta zenbat ibili zineten, bertoko auzotarrak? Gertak eusutuko eta zera. Jose Txikito, Txikito jefe. Jose jefe. Gaztelu. Jose Asko. Atzale zahara ibilbide zen. Aitxu ez da jibiltzen horrela. Bai. Ibilbide zen. Harto. Eta... Ermitxi noskuden edo, ez badakizu ez euek? Aha, Ermitxi noskuden edo... bai, bate baki hori. Ezin ez badate. Hemen zeak egitu du, hemen. Zuarzi. Eta hemen, alboko etxin lehen zein bizi zen. Alguna hemen etxe bat duen lehen, ezta? Aha, Zuarzi. Bazer, xe? Eta zein bizi izan berton? Ordu uste, norzatu bizizeten. hemen ez da inor zatu. Hau bazerri onasin lehen. Onasin guren bazerri handixe. Berton albuen. Bai. Lehena, Abazaztiku bizizen lehor esateren zainik. Egon zile. Eta eurek euken ordune igule bertoko arduri erixiana, ermixiana edo... ez da gori. Orduan bornitaz. Hori niolta egoan. Zizio xezile izan. Eta hori urrinolta zelan jote zitxingone kanpaio. Berto etortezan beti joten edo... Gure denporan bai. Aurretik atzera egizien, kabli pintxek egizien. Noz. Gure nizate behintzat. Amazanak eta zatea. Hamendik etxaino bazerri gaino, beran bazerri gaino kablie. Bai, Metropilu bikoan, ba? biko ben. Goitxi bera zuzenien, ba, txarto bez. Parin gehatzen data. Zuzenik. Bai, Berritxume sakristoan ez tiro da hor. Bai. Guztoko orantxe gehiago. Aluzo gotik bate banena. Bai. Edarto. Bueno, beste baukezu holan historizek ermintxei buruz edo holan lehenako pasadizoik edo gogun badaukezu Ez jugu egizteka gortako, zerik. Dena jaixetako historizan bat edo Ta, ermintxean inguruen. Jaixi da, zoz jaixi ordu behar, zoz arra ipitxen azan da. Espazan endari. Baina beti zen da haue ordune kofradaixi jaixei lotute eta ermintxi aurra bodateko, ezta? gure denporan bai behintzat eta aurretik ez da giu. Deixita, asocios, kanpai deixek, Angel dute, jai besperakue, bai. kanpaiek, Bai. beste deiriko. Ama, lehenik zuen erripazu egin txibarriro. Hauz. Kanpaiena, bai. Oinguk, lehenakuk, Dana, hil kanpaia adibidez zela joten da emakumena ditzen. hil kanpaie, hil kanpaie danin, jote zuele lehengo, eberdiko 6 angelu zane kanpaiek. Bai. Gero, eitxozu hortarte bat, eta emakumi bada, 2 kanpa. Kanpa bi, za? Bai, leheneko. Gizon esku gara hiru. Gizonezko bada, 3 kanpa. Da gero, astiro, jote zueze kanpaiek, banan astiro, zenbat kanpa izaten di horrek? Amaikero, etxi azken nahaztu izan da. Amaike, amabi edo amairu, bitxi gora bera. Orduntxe, beste bi gizon esku gara hiru, andrazko gara bi, Amaitzeko be, bardin. da egozta beste amaikero jota, azkenen beste hiru ero bi zer toketan dan. Amaitzeko be, gizonezko bada 3 kanpaiaz amaitzu, eta Andrasko izen bada,
kanpa biez. Hasieran hasidan modun, alantxik amaitxu gero. Ezta? Guk alantxin dugu. Aha. Bai, gero beste izen da, meseta sarrera ordu erdi aurretik, ordu erdi aurretik hori izen da, zelan izen da hori, ordu erdi aurretik, zenbat toke, Edan beste. Aldan beste. Toke Hotna batzuko, beste. Hotna beste. eta ordu erdi falta dela, bat, kanpa bat. Bai. Gentik lehena, oinez etorte zanez jentei dana, jakin deixen, hori dela aurretiko, ordu erdiko, falta dan abisue. Ordu erdi falta dela mesetarako. bai, eta gero jozu eze, ordulon falta dela. Hori da. Bai. Gero ordulon falta dela, Bi hostada. Datornak ba haitzen dugu. Orduan falta handi onda. bai. Zenbat bide genero. Eta gero, mezi sartzeko orduen, jo kanpa Sarrerako. sarrerakue, mordo bat, sarreraku, 3 kanpa. Hori ja, horrek esaten dabe, ja sarrerako mezi gazten dala, sarreraku dala hori. Hori zen ondo, dan, edo dan, ozen. Ez, dan, Duruntzen amaitu urtik. hori da, segidan joten jun, bai. Eta gero, egin pausa txiki bat, eta sarrerako bada, 3 kanpa, bat, dan, sarreri. Listo. Orduan, ilkanpa iritzen dena da, jotna nien, duruntzen amaitu arte etxen. Bai. Bai. Emakume izan zu da, dan, izan zu da, jarrai zamar. Jarrai zamarrien 3. Duruntzen amaitu arte. Hori da. Eta gero ja, hasia banaka joten, astiro. Batetik izena, jaixetako edo jai, ez da? Bai. Bai. Hori alaixau edo bizkorrau, ez da? Bai. Hori joten da, segidun. Hori, harima itxiku lehengo jo, Zaun izin da, ilkanpai eromen bat berdenen be. da jai da ala isau betio. Seguru ha. Harima itxiku jo lehengo, Amatxeko jota, gero jai. Dan. hori da. Hemen bir otzutxu. Bai, Hemen osta. Bueno, onlaintxik besteik badukezu izer kontetako honei buruz, Ze kontako gupa. Ja, zozerako hartan badatzutio, denako historixan bat edo Ez, guri ez. bat. Guri txagak hortan. bai, atzozan zendune adibidez, lehena, urdinoletako amumak eta giltze itxeben domeketan etortezin ona, Amua bai. eta etxe ban, giltze atezulun laga, eta egun guztin, domeka egun guztixen, giltze atezulun otezen, nahi daben guztixentzako, elixakoati zabalik. Libre, ikusi gaitxik. Libre. Bai, gero tortzan iluntzin bera amuma zarra, eta zarratze banatie, eta aste guztin, itxitxe. Eskobia zekarri. Eskobia ze pasari eman elixia. Atitxe txetxa, ero. Bai. Azken baten, Garroitxasunek eta horren erutu bana berazan. bai. Bai, Eta seguru ba. gaur zeinek erutuen da gaur egun. Hemengo garroitxasunek eta. Amen da. Batu entzat. Bila honek zozer da. Bai, lehene eurek urdinoletakuk erute ben garbitxasunek, jaixitako lorak ipini, eta pixkat laguntzen gontzen. Eta kanpai jota hori da noi. Baina heldu zen momento bat, eurek ja kantzauzile edo ezintasune edo aspertu eta nahi ben lagati hori bierroi. Zahartu urtikun. Eta orduan ingendun repartu modun bierrakin. Eta antzaikuk, geuretiok hartu ben urrerau hau ezalako kanpaien arduri hil kanpaiek eta horrek euron konture gehatu zin. Gero jaixetakuk eta berton gabizenak edo zinei jote egin duzen jote hau zoin bai, jarin dauenak, harima itxekute jai kanpaiek. Eta garbitxasune eta aldixin jantzi, meza bat edo jaixetako eta hartu gendun, geuk, urdinoletako gauka iztok eta hartu gendun ardurie, dotoretzeko aldixin. Baina, zu danok ongo zeri hor, kofarreixa barrun. Kudanok kofarreixa barrun gaz. Eta, urte pilo bada holan gau ezela eta holan jarraitzeo. Da hori, guk gaztiok ikesten gabiz, edo nahi hau ikesi, hilkanpaian jarraipena, eurok esan da zelan da, jarraitzeko, eurok ezin bada momentu baten,
Bai, urte juna, pixkarreleu. Pixkate Bai. hori da, errelebu hartzeko, bueno, ez da gaitxa, eta gogu izkero, edo zein joteko moduko da, jakin ezkero momentu tortinanin zelan jobidan. Hori da. Bai. Da, kofradetxan zenbat lagun dago zenbat zuen? Kofradetxan momentu nongo gaz, 39 bat lagun. Bai. Behatzi etxe. Bai, etxe, bai, etxe. Bai, etxe izateko. Bai, lehen baserri zine, hone baserri eta kale etxik eta olakon bat, eta inguru. Asko zeu ze, Bai, asko gaz. Da, horko kuotakin eta horko laguntziaz mantenitzen da, osea, ermintxi bera, bertako gaztuk eta bertako mantenimentureko erabiltzen di horko... Bai, horko 10 euro izeten da ordaintzen dugune, urteko kuoti, eta, hori da laguntasun bat, ze gasto sortzen da, jaixetako eta obra bat etxeko, eta azken indanak leko bat ajuten di, irabazi guztik, eta hori beda, laguntasun bat mantenimentureko eta. Bai. Edarto. Segi, olaintxik urte askotan, eta urrengo be... Urte asko zaizin gatsa egoin. Eixela errelegu eta dekuzun inguru hau eta ermintxa politxa hau mantenitzen arraitzeko, ezta? Bai, komeni. Eskerrik asko bisoi eta beste leko bat. Zaitzeko, Bentania, furtu bentanako zartuten martxa eskasa, aurra zaitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeu, Bai. Zen.